Iparragirreren bizitzaz eta obraz egin dugun laburpenaren ostean, haren olerkiak entzuteko ordua iritsi da. Hasi baino lehen, esan behar da, Iparragirre olerkari izateaz gainera, euskaldunen artean simbolu ere izan zela. Haren etxairik handienek ezin izan dute ukatu Iparragirrek euskaldunen artean izan zuen arrakasta. Entzun dezagun Agur Euskal Herriari izeneko olerki ezaguna. Gazte gaztetatikan, herritik kanpora, estranjeri aldean pasa dut denbora. Herrialde guztietan toki onak badira, baina bihotzak dio, zoaz Euskal Herrira. Lur maitea hemen ustea da negargarria, hemen gelditzen dira ama eta herria. Urez noa ikustera bai mundu berria, oraintxe bai naizela urrikalgarria. Agur nire bihotzeko amatxo maitea, laster retorriko naiz, konsola zaitea. Jaungoikoak nahi badu, ama, zertarako da negar egitea.